Hortxe gagoz, eskolak izeneko eskuntzen osoka honetan, Mantxoa Txegoien Euskal Kultura Erakundearen izenean eta Nineus, Asko Fundazioaren izenean, hitzarmena daukagu eskuartean, hortxe sinatzeko prest, hortxe bertan sinatuko dugu, Asko Fundazioko materialak eta produktuak virtualki eta errealean ere Euskal Kulturaren Erakundearen esku jartzeko. Interpretazio zentroa eta beste hainbat produktu eta zerbitzu euskaraz eta frantsesez. Baina eskertzen dut Josune Aristondo, aspaldidan baditugu harremanak Bizkaiarekin eta ere biztanena Azkue Fundazioarekin, eta egun pozgarria da, iparraldeko gure egitura ezagutaraztia Wikiplaza unearen bitartez, eta ere guk Azkue Fundazioa ezagutaraztia iparraldian, dut helburu hori den azkenean guk ezagutaraztia egiten duguna, eta Azkuek ere ezagutarazia zer egiten duguna. Hortarik aparte, uste dut beste proiektu batzu ere baditugun ondoko astetan eramaiteko, bereziki gazteri buruz abiatuko dugun programa bati buruz. Beraz eskertu nahi dut nik Azkue Fundazioa eta bereziki Josune Aristondo aspaldidanik hain izlan egiten baitu iparraldearen alde. Orain ja sinatu, eta nik sinatuko dut baita, jaberagatu ditu. Jarraitzen da zurea egiten, eta gero... Mila esker handi bat.